Simulako honetan, zati binguz. Aldetik ingune da, uretatik pertsona bi erreskatatu, bata motorgaz, amengo sorospen zerbitzuzeaz, eta bestia, atako helikopteruaz gurua bat egiten. Hori lehenko zati izango da, bigarren zatia izango da, hasiera beste dei bat, esaten nola arien, ondartzan, zikinkeria dauela, eta horregaz ingune da, sozaiatik, aktibatu garbita, foru handutiko garbita zerbitzua. Gutxi gora bera hori izango da. Danok iku grabata hemen eta ikusi dana hemen doneko pantaiekaz, eta parte hartzaileak izango dira, erreskateko uretako taldie, helikoteko taldie, doneko taldie, gero foru aldundiko sorospen zerbitzue, garbita zerbitzue, Eusko Jaurlaritzaren osasun publikoa, geuok, larrialdia horrebituko zuzendarize, eta atzenien bakiko udaletxie beren dutxaigaz.